爱熊啊，一起啦，黑熊爱熊啊，一起啦，黑熊爱熊啊，一起啦。Zait justizia arrotzak zer dion, bihotzez nahi diegu babesdena emon, maite zaitugu esan eta mimos jagon, babesdena emon eta mimos jagon. Bezarkada bat denei musutxu bat ibon. Kostako berri honetara, ondartza, aldezarra, Euskal Giroa, eta bere jendearen argitasuna gurbildu beharrean, iluntasuna gario egoera dramatiko batek ekarri gaitu, bere alamedara. Gaixo dauden euskal presoen egoera larriak, alegia. Aditu dut, kezko ilargian bizizarela. Eta kurmazko iraultzen errautsak gordetzen dituzula beso artean. Berdin dit, ze hormak isolatzen zaituen, eta ze ilargitan, itokosaren marea igotzen denean. Mendekuan eta giza eskubideen urraketa sistematikoan oinarrituriko Espainiar eta Frantziar espetxe politikak horixe du iturri eta helburu. Ezintzaio bestelako ondoriorik atera.
Adibideak, lazgarriak bezain muturrekoak. Ventura Tome, Aitzol Gogortza, Iguan Fernandez Iñadi, Txuz Martin. Lipizietaz ari gara, trastorno konpultsiboetaz, esklerosiaz, bihotz arazoetaz, bizitza bera kinka larrian jar dezaketen gaixotasunetaz. Ta kartzelan gatibu egonik, zer esanik ez. Horren lekuko dugu bertoko bizilaguna den Ibon Iparragirre Burgoaren egoera. Ibonek espetxealdi arindua zuen gaixotasun larri baten ondorioz. Eta gaur, bero egoerak txarrera besterik ez du egiten ari, Espainiar Estatuak presondegian mantentzen duen bitartean. Are gehiago, dispertsio politikaren bidez, etxetik eta bere gaixotasuna hartatzen duen Basurtoko ospitaletik urruntzen duenean. Egun, Nabalkarneroko espetxean duten gisa. Alarma guztiak piztu dira Ibonen egoeragatik. Doako sufrimendua bilatzen duen espetxe politika baten, aurpegirik krudelenetarikoa den presoen bere alako askatasuna eskatzen dugu. Eta hori ahalbidetzen den bitartean, gertuko espetxe batera hurbiltzea. Izan ere, pertsona guzti hauek, giza duintasunaren eskubide oro urratuz, bere integritate fisiko eta moralaren aurka jokatuz, preso mantentzen dituzte, eta gizagabeko tratua ematen diete horren ondorioz. Zer esanik ez, beraien senide eta lagunekiko egoera honek sortarazten dien oinazegi garria sohartzen bagara. Nahikoa da, gaixo dauden presoak etxean eta bizirik nahi ditugu. Gaixotasun larriak dituzten presoen egoerak lan iraunkor baten beharrean aurkitzen da, bihartik aurrera ere. Herriz herri, auzoz auzo, sektorez sektore, eremuz eremu. Norbanaka bakoitzak egin dezakeguna garrantzitsua eta ezinbestekoa da. Txikitasunetik handitasunera dagoen ibilbide osoari erabateko balioa emanez. Zu ere, gaixo dauden presoentzat beste oxigeno dosi bat izan zaitezke. Ibon Iparragirre Burgoaren egoera. Ibonek espetxealdi arindua zuen gaixotasun larri baten ondorioz. Eta gaur bere egoerak txarrera besterik ez du egiten ari, Espainiar Estatuak presondegian mantentzen duen bitartean. Are gehiago, dispertsio politikaren bidez, etxetik eta bere gaixotasuna hartatzen duen Basurtoko ospitaletik urruntzen duenean. Egun Nabalkarneroko espetxean duen giza. Alarma guztiak biztu dira Ibonen egoeraren gatik. Doako sufrimendua bilatzen duen espetxe politika baten aurpegirik krudelenetarikoa bihurtzeraino. Euskal jendartea sufrimenduaren atea itxi eta konponbidearen leioa zabaltu nahi duela adierazten ari da eran hitzetan. Eta tamalez, gobernu Espainiak eta frantziarrak aurkako norabidean baino ez dituzte pausoak ematen. Berau ez ulertzaz gain ez dugu onartzen ere. Ez gaude etxitzeko prest. Etorkizunari esperantzaz begiratzen dion jendartean nahi du izan gurean. Eta horretarako, gatazkari, preso eta iesdarien afera barne bilduko duen, soluzio bide adostu bat eman beharrean gaude elkarrekin. Bake eskenatokiari aukera bat zor diogulako guztio. Gaixotasun larriak dituzten presoen berehalako askatasuna eskatzen dugu. Eta hori ahalbidetzen den bitartean, gertuko espetxe batera hurbiltzea.
Izan ere, pertsona guzti hauek, izan duintasunaren eskubide oro urratuz, bere integritate fiziko eta moralaren aurka jokatuz, preso mantentzen dituzten eta gizagabeko tratua ematen diete horren ondorioz. Zer esanik ez, beraien senide eta lagunekiko egoera honek sortarazten dien, oinaze migarria sohartzen bagara. Nahikoa da, gaixo dauden presoak etxean eta bizirik nahi ditugu. Bueno, gaur Hondarrun mobilizazioa egingo dugu eta parte hartuko dugu hain zuzen euskal preso politiko gaixoen askatasuna eskatzeko. Irutzen zaigu ez dela gizalegezkoa gartzela mantentzea gaixo eta larri gaixo dauden pertsonak eta hain zuzen uste dugu horretaz gain egungo legediak babesten duela eskaera exigentzia hori. Uste dugu nahiko nabarmena dela azkeneko urteotan hemen herri honetan zabaldu egin direla normalizaziorako eta bakerako bideak eta beraz beti errepikatzen dugu gure ustez lehentasunezkoa dela espetxe politika aldatzea. Espetxe politikan aldatu beharreko kontuen artean lehenik aurkitzen dugu gaurkoan bildu egin gaituen kontu honek. Hain zuzen preso gaixoen askatasuna lehenbailehen eskatzea. Gaurkoan gainera Hondarrun gaude eta beraz azpimarratu behar da Ibon Iparragirreren egoera. Dakizuenez Ibon Iparragirre kartzelan zegoen, gaixo zegoen eta lortu egin zuen baldintzapeko askatasuna eta beraz zigorra betetzen ari zen bere etxean. Uste dugu ez dagoela inungo zirkustantzia prozesalik pertsona honen kartzelaratzea aholkatzen duenik. Jarraitzen du bere aurreko egoera larrian eta beraz uste dugu momentua dela lehenbailehen Ibon Iparragirre zegoen egoerara, aurreko egoerara bueltatzeko lehenbailehen eta beraz gaixotasun horren araberako hartatze beharrezkoak diren hartatzeak jaso ditzake.